Zuek aurrean zaituztegunean, gure arima sua eta arnasa zuez zarete eta bizi berritzen ditu herriko plazak, zuek aurrean zaituztegunean, gure arima sua eta arnasa zuez zarete eta zuengatik topa. Edurne Martin naiz, 13 urte ditut. Kirol desberdin bat probatu nahi nuelako eta ibaika aukeratu dut etxetik hartu daukadalako. Arrauna niretzat gozamena da. Garai Aristi naiz eta 12 urte ditut. Arrauna egitea aukeratu dut, zeren nire familia guztia arraularia izan da eta asko gustatzen zait. Eta ibaikan egia esan lezora etorri ginen bizitzera eta klubi, gehien gustatzen zitzaidan kluba da ibaika. Mundu ezberdin bat. Nik Unes Fernandez naiz, 16 urte ditut eta ibaiken egiten dut arrauna. Gustatzen zaialako arrauna, etxean beti inkulkatu didate arrauna eta nire etxean ondoan dagoelako. Askatasuna. Ni Nerea naiz, Nerea Kurto naiz eta 14 urte ditut. Kirol desberdin bat iruditzen zitzaidalako eta berezia eta azkenian ibaika herriko taldea delako. Taldea.